Somos españoles. Vale, Estado español. Aurten Tolosantzako temporada izan da oso ona, baina deporte ezberdinetan, maila ezberdinetan. Egia esan, etorri zianen hemen balonmanoko direktibako esatea izu fasea ascensoa Tolosan jokatu bardeu, ja izan zen, hori izugarria, ez? Baina euske, irabaztea ja da, bueno, nik zorion du nahi zaituzte da nahi, egitan sekulako egin dezue, seguraski Tolosako historian gaurko irabazte, bueno, zuen txapelketa hau, geldituko da baiten, ez? Apuntatu da, hemendik aurrera ez dakit zer gertatuko da, baina hogan tokatu zaizuena da, benetan ospatzea egin dezutena. Izugarria izan da, herri guztia dago txoratzen, orduan igual nahi gara bezutea, atera zaitezkete balkoia. Venga, 11!